Itzordu garrantzitsua dugu maiatzako 26a. Unzuetako udala eta Nafarroko parlamentua berritzeko bozketak izango ditugu. Unzuetako EH Bilduk talde berri osatu dugu. Talde berria, baino tartean badira udalean ere eskarmentua duten bi lagun. Eta beste lagunak ere, beste eragiletan lan egindakoak gara. Ilusioz gatoz, herriaren alde lan egitera. Herriaren alde, baina batez ere, herritarrakin. Hori baita gure helburuetako bat, herritarrakin elkarlana sustatzera.